Gabon. Gaur, tumatxak saioan, hit zirara ekarriko dugu gogora. Gabonetaz hitz egiten duen kantu goxoa. Magiaz eta ilusioz beterikoa. Klasikoen artean, klasikoena den Gabon kanta, hemen jaio zen. Lantoki honetan, bere egileak hain zuzen ere, Frigorifikoen errepuestoen sekzioan egiten du lan. Jon Kepa errazti. Jon Kepa, zu munduko kanta ezagunetakoaren egilea zara. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Es feliz Navidad. Feliz Navidad. Baina, nik uste nuen, Feliz Navidad Boneyen taldearen azela. Oño la aldea. Bueno, a ver. Boneyen, asiran, bost, ginuzean. Beste, zea, oi? Beltza. Bai, beltza mariko joi, ta gulabuk. Ara, bera. Ikusi, hemen txe, Marcia Barrel, Liz Mitchell, Nancy Willis, Bobby Farrell, eta zin da hau, Jon Kepa Etxarri, ikusten dugu. Hor ezkerretan da honen, zin da hau? Jon Kepa Etxarri. Ikusten? Eraz, Jon Kepa, zu Boneyen taldeko kide, zin? Bai, ba, hau Bizarmako Frontoian, 82, zuen atengin nien fotografia. Bizarmako Frontoian? Hura, horren etako jira, bai, izango, Santa Meña, hortik albizturreti barna. Aldaba txiki. Aldaba txiki, bai. Belantza. Belantza, elduai, elduaitan iltzen. Berrobire. Bai, guta egan. Izate gino izan momentu hartan, hola, importantenak. Egan, zaldiaz. Bai, beste... La. Txiki hoi. Bipas. Bai. Oizek. Mexiko. Mexiko. Eta? Ba, horonik. Nik kanta inula, boni hemen, Feliz Navidad, eskribitu bezein pronto, kalea bialdu nindutela. Oixe. Ni justuzi, garanta. Kristona. Txokitzik. Halo, haintzako esitua. Ja. Esitua Kristona. Amerikan top 40. Abestin zerrenda. Top 40? Top 40. Tanetzako zer gehiatu zen, Edesa No Frost. Piesen zerrenda. Oso bi zerrenda diferentetiuk. Alde harra da, hori. Hala. Bokailoa jateko orduak. Hazen. Jon Kepa. Zer iruditzen zure kantaren xarma eta goxotasuna gogoratuko bagenu, nik instrumento batzuk ekarri ditut eta elkarrekin joko aldugu. Oso ondo. Bai, duxe. Oso ondo. Azkarre, bokailoa, jateko denbora gutxizatet eta... Zatorte jena, hoztu itela. Ez. Mortala. Ma. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Felicidad, esan dut. Gaizki. Felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Felicidad. Uy, de felicidad. Eta Jon Kepa, jajan bokailoa lasai. Zergatik Feliz Navidad eta ez Feliz Navidad? Koñatu anumen ezinean. Koñatu. Felix, agresala. Igorra goa. Agresala? Kostela hona, igorra. Oso hona. Bapero menezinean. Nio, Felixen omenez kanta bat inberdi eta hortik. Feliz Navidad. Nagoneteko kanta, elegante eskoa. Bai. Kopiak ebele esetorri duan, Bai. Bai. Min gehien intzitena, itoitzen kopi izan nuen. Itoitzena? Bai, Juan Carlos Perezek ni zer esan egin gabe. Moaz intzun, oi? Txikitzega. Feliz bihar, feliz izango gara.
txampain apur batekin. Tori, abisatu gabe? Abisaturik gabe. Feliz, feliz bihar izango gara. Oin imerdik. Oso itxusia. Musiko batek beste, inimertziokoi. Esan bestik ez, eh? Esan bestik ez. Nuiz integri horri, txampain apur batekin feliz izango gara. Ba, txagerik. Eta gero, bestia, ja, beste pirata kuadrila. Zei. Fofito eta milikito eta. Espaianos de la tela. Eta zeintzien. Feliz, feliz en tu día. No hay... Amiguito, que Dios te bendiga, que reine la paz en tu día y que cumplas muchos más. Pero Gabi, ¿sabes igual? ¿Sabes fue en Azcar? Chao. Es que eres muy bien, papá. Es que casi yo estoy bien. Bukalio, bukatu da. Baskaldu da, betorna eta. Erdi bena, ingo jordi. Hau dek. Felixen karnizeriko. Jo. Eh? Bai. San. Ba. Igarra. Igarrakoa. Ba. Ba. Kanero hona egitek. Ingo txio, bakanta bat. Mezita. Mezita. Ba. Eh? Azkenean, karnizerin behar da, kanero batean, atea behar da.